no vas a conseguir. Ikasten joan daitezen. Ardietan lehenbiziko saria. Bizari, segidan. Urko Gomezen eskutik, Andres Zabaletak, behin mestizoetan, zinegotzia, saria ematen. Zatzera, saria ematera. Ondorengo saria, saria ematen. Bueno, ba. Irizar, Oñatiko txirrindularia, txalo badararen zatere. Eta Jose Maria Rivas, San Sadurri Danoiako, alkate jauna. Dirua honintzan behitak eta nagoitiak, Patxi López de Duralderen zat, txapela, Jose Baizagirre alkateak, eta Xabier Arrutik, eta zuzendari nagusiari. Zuen txaloarekin amaitzen da, sari banaketa, eskerrik asko denoi.